Bizkaiko historia eta ondarea herritarrei are gehiago hurbilarazteko, Bizkaiko Foru Aldundiak teknologia berriak garatuz, Arrolako aztarnategiaren irudikapen birtuala aurkeztu du. Opiduma ezagutzeko, bisita gidatuak burutuko dira horrela, uztailaren 5, 12, 13, 19, 26 eta 28an eta abuztuaren 17an eta 30an. Euskaraz eta gazteleraz izango dira bisitak eta izena emateko aurretik 688 856 689 telefonora deitu behar da edo ibilbideak abildua bizkaia.eus helbide elektronikoan izena eman. Fotogrametria 360 gradutako argazkiak eta 3D moldaketaren bidez erakutsiko da Arrolako opiduma. Urdaibain daukagun ondare eta altxor handienetakoa. Erabili ditugu batez ere hiru tresna, hiru teknika eta hiru teknologia. Lehenengoa izan da dron bat, eta hortan jarritako kamera bat horrek ahalbidetu egin digu argazkiak, bai bideoak, 30 metrora gutxi gora bere igo dugu drona, eta zenbait puntutan, Kastroaren edo Arrolaren ikuspuntu hori izango dute tabletaren bitartez bisitariak. Bigarrena, 360 graduko argazkiak egin ditugu, horrek ahalbidetu egingo die bisitariei bertan argazki horren esfera horren, azkenean esfera bat antzekoa izango da, esfera bat horren erdian jarriko dugu bisitaria, eta bera, nahiko erraz nabigatu ahal izango du esfera horretan, argazki horretan zehar. Eta azkenengo teknologia eta hori da pizka bat erronka edo hori da, wow hori izaten dena, da errealitate virtuala, eta errealitate virtuala zertan datza, azkenen programazio informatikoaren bitartez, dauzen ez gauzak agerrarazi. Aldundiko teknikoekin batera, saiatu gara ahalik eta zehatzen, adibide konkretu izango litzateke hormak, erdi ondatuta dauzen hormak, botoi baten sakatuz, ikus dezakezu nolakoak ziren, edo nolakoa uste zen zirela bere garaian. Hori da, badira makina berezi batekin, robot baten antzekoa programatu egiten da robotan, noizka egin behar dituzten argazkiak, drona bezala, ze altura, noiz egin behar duten, ze angulotan, badauka bere mamia, baina etorri behar zara ona, eta gero gainera, bai froga asko egin ditugu hemen argazki horren ostean, esan dizudan errealitate virtual hori, programazio hori ikusteko hemen badabilen ala ez, ze hori da ere proiektuaren beste zailtasun, beste gaigarri bat, ze normalen alako errealitate virtualesko alako gauzak askotan egiten izaten dira, ez olako edadura handiko lekuretan eta alako bizita, baina murriztu dagoetan. Orduan, horretan datza pizka bat ere zailtasuna. Arrola da leku oso berezia, eta dauenko kalekuan, gero arratzundeku interpretazio zentro bat, badago oso elemento batzuk oso berezia egiten da biela arratzu, edo Arrolako aztarnategi. Orduen, pentsa gendun lekua proposa izango zala, teknologia sartzeko, lehenengo pasu bat, proiektu piloto bat deritzuguna, eta, honen emaitza gero baloratu, ikusiko dugu etorkizunean zer egiten dugun. Baina guretzako hau izango da importantea aproba egiteko, gero jendeak zelan hartzen dagoen nobedadea, guretzako importantea da, ze uste dugu errestu egiten dagoela ulertzea aztarnategi honetan garai hartan zelako ezaugarriak eta zelako bizimodu eduki ebien, ez? Hemengo emaitzak baloratuta, gure asmoa izango litzateke beste aztarnategi batzuetara teknika hau zabaltzea. Orain arte egin dugu bisita giatuak eta oso interesgarriak ziren, egia da momentu batzuetan zu bakarrik ikusten dozuz horma zati batzuk, eta ez da errez ulertzea oso sartutaz bazagoz gai hauetan. Orduen teknika honegaz horma hori ikusten duzu, baina tabletegaz ikusten duzu horma horren atzean zer egoen, adibidez etxe bat, edo adibidez hego atea, edo iparrako atea, hobetu ulertzen da aztarnategia bai. Bai, holako proiektuetan ni beti ez deten dut, inoz ez dira amaitzen. Egia da, lan bikaina egin dugu azkenengo urteotan, baina zu pentseu, 19. mendean hemen jentea lanean egoan, eta gu
21. mendean oraindik lanean gagoz. Nik esango nuke Arrolako aztarnategia nahiko borobilduta dagoela, baina lanean jarraitzeko beti. Hau da, etxe baten moduan, zuk etxe bat dago zunean, beti da oso zer egitearrez. Baina, uste dugu egindako lana oso ona da, eta ia ongo esperientzia baliagarria den, eta jenteak disfrutatu eta ezagutu. Hobeto, Bizkaiko historia zati importante bat, ez? Busturialde Bizkaiko Foru Aldundiarentzat oso leku zoragarria da, egia da, hemen badagoz aztarnategi oso importanteat, eta gainera kronologikoki oso jarraian. Begira, ongabiz, 2003 urteko aztarnategi baten, baina gero Foro Orasoa, zan erromatarren garaiko herrizka bat, Ereñosarren erdia horretan sartzen gara, ikusten da gainera kronologikoki Bizkaiko historia ezagutzeko aukera paregabea dugula, eta gero astu barik Santibamineko basuloak, Patrimonio de la Humanidad deklaratuta dago, orden guretzako leku oso berezia da, eta horregatik da horagoz, urte desentea lanean eta inbertsioak egiten eskualde honetan, bai du da horik.